Gorrantua, sentimentu batzuk provokatzen du hirietako jendeari. Beldurra, alaitasuna, poza, baina egia esanez, ia inor dakin nor da gorrantua eta zergatik dago hemen. Mila zortziehun eta hogeita hamalauan lehengo gorrantua sortu zen. Gorrantua hau Antonio Etxez egin zuen, Bilboko sortzaile bat. Bigarren gorrantuari buruz ez da asko jakin urte hauetan pasata. Hirugarren gorrantua 1924an egin zen. Gorrantua hau Higino Basterra egin zuen, radioemisora Bilborekin laguntzaz. Eta azken gorrantua, gaur egungo gorrantua, 1972an egin zen. Gorrantua hau bakarrik Radio Bilbao egin zuen. Entonces, ¿cuál cree usted que es la función general del gorrantua? Hombre, por la función general en aquellos tiempos, estamos hablando de 1850 y tantos, 53, 54, 55 y hasta hoy, pues es el divertir a los niños, no cabe duda que fue un impacto, ¿no? Hombre, también aparte de divertir, nos daba miedo desde a mí también, sobre todo a mí, yo os digo. Entonces, pues cerraba los ojos, abría la boca y tal, a lo mismo que tragaba a los niños. Y a mí estar oscuro ahí metido no es una cosa que me... Que me venga muy bien, pero en fin. Pertsona askori galdetu diegu ea beldurra bazeukan txikitan garrantuari. Eta Katenio Frade txiki ere beldurra zeukan, eta esan zigun zergatik pertsona guztiek daukagu beldurra garrantuari. Txikitan montatu zenuen garrantuan? Bai, askotan. Eta zei sentitzen zenuen? Ba, jolasa bat zen, nuretzako jolasa bat zen, eta gero ba, irudi oso polita, jan eta ipurditik irten, ba, zen, umeentzako zen, ba, irudi bueno, oso berezia, oso polita. Ba. Baina ere, pertsona batzuk, beldurra zeukaten gargantuari. Adibidez, alkatea. Alkatea maite zuen gargantua, eta inoiz, ez du eduki beldurra garrantuari. Zergatik momentatzen dugu garrantua beldurrik izan arren? Aski, ba, naiz eta olako irudi ez dakit nola esan, ez da? Ogorroren irudi bat, baina da oro, ez dakit, nahiko amablea, nahiko potxoloa esango genuke, ezta? Eta naiz eta erraldoiren irudi euki, ba, loditsua da, eta maitatu egiten da. Beraren irudia ez da ogororen irudi bat. Naiz eta umeak jan, ba, beraren irudia da barre dago eta irudi hona dago, ezta? Horrezagatik segurazki izango da maitatua. Eta gero, ba, umeekin lotuta dagoelako. Umeak disfrutatzen dute gargantuarekin, eta ba, umeak maitatu egiten dute, eta horrezagatik. Beharan genik mateatu dagoelako. Nek txikitan, beldurra nukan gargantuari. Eta gaur egun ere badaukat. Baina, beldurra kentzeko, botatu behar gara, ez?